Esnatu, esnatu. Kaleak isilik, begiak itxita, pantailen argiak burua jandiguia da. Klik bat, like bat, iraultza faltsua, baina egia kalean dago, ez sare sozialetan. Eskubideak poliki-poliki kentzen, normala da esan ez ohitzen. Bitartean gulo, burua makurtuta, historia berriz idazten ari dira. Esnatu gazteria, ez lo egin gehiago, eskubidea galtzen ari gara pausoz pauso. Ez da opari izan, borroka izan zen, altxau kabila orain da momentua. Aitona monekariak eta kea, poliziaren aurrean beldurri gabe, gurasoek grebak, kaleak beteta etorkizun hobe baten alde borrokan ta gaur zer. Kontratu partzialak, soldata misala, mega promesa zarrak, esaten digute pazientzia pixka bat, baina pazientziak ez du askatasunik ekartzen. Esnatu gazteria, ez lo egin gehiago, eskubidea galtzen ari gara pausoz pauso. Ez da opari izan, borroka izan zen, altxau kabila orain da momentua. Ez esan politika ez dela zure kontua, zure bizitza erabakitzen ari dira egunero. Ez hitz egin, ez borrokatu, orduan besteek erabakiko dute zure geroa. Isiltasuna ez da neutrala, isiltasuna alde bat da, ta zapaltzaileak beti irabazten du, jendeak burua jaisten badu. Nor irabazi zituen eskubideak? Borrokan, Nor galditzake isilik? gu Zer egin behar dugu orain? esnatu eta borrokatu. Ez dugu heroirik behar, ez lider perfekturik, elkartasuna da gure indarrik handiena. Plazak, lantokiak, auzoak bizirik anazten da benetako aldaketa. Ez dezagun iragana saldu merke, ez dezagun etorkizuna hipotekatu. Gaur altxatzen ez bagara deno batera, bihar ez da geratuko zer defendatu. Esnatu gazteria, kaleak gureak dira, atzo borrokatu zuten, gaur gure txanda da. Indarrez eta tesonez